Idatzar Fundazioetik Udako Euskal Unibertsitatearekin antolatu dugu ikastaro hau helburu jakin batzuekin. Batetik, bizi dugun krisiaren jatorriari begiratzeko, krisi anizkoitz horren aurpegiak analizatzeko eta identifikatzeko gako nagusiak, eta bestetik horri nola aurre egin aztertzeko. Alde horretatik, alde batetik burujabetzaren ideian sakontzen saiatuko gara, eta bestetik baita ere identifikatzen pandemia honetan garatu diren diskurso eta simboloak zeintzuk diren, eta horiei aurre egiteko ere zeintzuk garatu behar ditugun gure herritik. Eta horretarako ikastaroa 3 bloke ezberdinetan banatu dugu. Bloke bakoitzean Andonik aipatutako gaiak landuko ditugu, lehenengoan krisi anizkoitz horren erroetara joko dugu, bigarrengoan burujabetza formalaren inguruan arituko gara, eta azkena utziko dugu iruditegia, simbolismoa eta bestea lantzeko. Gainera, bloke bakoitzean ere adituen parte hartzeaz gain, talde eztabaidatarako tartea izango dugu, etortzen zareten guztiekin behintzat jakintza modu kolektiboan lantzeko. Gogoratzea ikastaroa uztailaren 8 eta 9 izango dela eta Baionan, beraz, izen ematea irekita dago, animatzen zaituztegu izena ematera eta gurekin batera ikastaroan parte hartzera.